altxatu dute, Erne badoaz eta hasi da txapelketa, 25. edizioa dugu, eta ondorengo bi txandatan izango da Euskadiko txapelketa jokoan, txanda honetatik eta urrengotik irabazteko modua badago, kontutan izan urrengoan, Bizkaiko eta Gipuzkoako txapeldunak eta txapeldun ordeak izango direla lehian, Kaiko eta Urdaibai alde batetik eta Hondarribia eta San Juan bestetik, baina estropada hementxe dugu, zabalik, irekia, bi txandetatik etor daiteke irabazlea eta ikusmina ikaragarria da. Hementxe dira Zumaiarrak, patroi lanetan jokin Gijarro eta hortxe dira Luis Mario Lasagasti Luxiak aukeratutako arraunlariak, talde indartsua hemen kokatu du titularren artetik, Gari Uranga kanpoan da, eta hori aipagarria, bere lekuan Joseba Lete kokatu du Luxiak, baina hemen da tripulazio handi batekin Zumaia, estropadaren buruan Orio, Zierbena, Zumaia eta Izuntza segundo bakar bateko tartean hortxe dira. Argi dago oriotarrak favorituak ditugula txanda hau irabazteko, San Miguel Ligako liderrak dira, azken asteburuan ere ikusi genituen indarrean, garaipena lortzeko moduare bai pasaian, eta gaur aipagarria Austin Mujika eta Inigo Mujika kanpoan utzi ditula Josean Aizperro prestatzaileak, eta barruan da Ibone Urbieta, aukera du baita ere Manuel Lasartek, eta hortxe dira oriotarrak jadanik estropadaren buruan, Aitor Carrillo patroi lanetan, eta hemen dira Lekeitiarrak, Izuntza Arraun elkartean Josu Aboitiz dugu prestatzaile, eta patroi lanetan Iñaki Goikoetxea Xagua, eta Izuntza KE Ligan oso demoraldi ona egiten ari da, gogoratu Santurtzi dela KE Ligako liderra 86 punturekin, Izuntzak 81, gero Camargo 80, Zierbenak 74, eta Dionenen artean bukatu nahi dutela noski ontzi horiek, gero igoerari begira playoffean aukera bat izateko, eta playofferako txartela erosia duena Zumaia da, eta gaurko eguna esan beharrik ez dago Zumaiarentzat eta Izuntzarentzat badela test garrantzitsua. Hemen da Zierbena baita ere, momentuz Orio buruan, 3 segundora Zierbena eta Zumaia, eta 5 segundoko atzerapenarekin Izuntza. Zierbenak tripulazio indartsua du, honek baditu arazo batzuk kupoekin bere ligan, baina badira esperientzi handiko arraunlariak, behar bada eskola ezberdinetakoak, hori esaten zidan Patxi Frances prestatzaileak, arraunlaria handia, Donostiarra bera, Orion ibilitakoa, Oriotarren bigarren ontziarekin Getariaren izenean, eta baita ere Orio bezala ere lan ona eginda, gazteekin ohitua lan egiten, eta hori falta dela hemen, behar bada, azpik aldetik jende hon bat, jende gaztea, baina tripulazioa polita du Zierbenak, eta liga txukuna egiten ari dira, eta Bizkaiko txapelketan ere oso maila ona eman zuten. Eta gaurkoa kontutan izanik hortxe dela Zumaia, hori ere teste aberazgarria izango da Arraun elkarte hauentzat. Bai, Mikel? Aurrera. Bueno, Zumaia ipatu duzu, guk ez dago hemen Zumaiako ordezkaririk, baina bai Izuntzakoa, Juan Luis Plaza. Bueno, Izuntzarentzat gaurkoa, nik ez da italako azterketa edo teste edo antzeko bada, ez? Bai, bueno, hemen bakiu zelako aurkariz jatauko usan, TKE-kuak daoz gehienak, 6, gure KE ligakua bakarrik gauz Zierben eta geu, orduan aurkarizak oso gorratiraz gutzako, hori jakinean gatoz. Baina, bueno, alik eta onduen iatzen badugu, eta, en fin, posik. Baina, bueno, gure esan alde batetik hori alako indarrak eta neurtzeko balio dagoela, ez? Bai, apurtxu bat, bestikin ikusteko ia zelan gabiltza zen, baina, bueno, geupen jouz aldaketa batzuk, eta test modura, bai, izalik gaur aproba una izatia. Zuen burua ez dago hemen, zuen burua ligan dago. Be bai, bueno, sariz jabe bada, salkatu gara, da meneotia gutzako postasun handia da, baina, bueno, egite esan, garrantzitsu da, ligan, hor puesto bizen, lehenegoko puesto bizen artian gelditzutia, liga bukaeran.
Eskerrik asko, Juan Luis, eta jarraitu lanean. Bai, seguri. Horda hori horren denbora, 4:45, lehen erreferentzia. Zumaia eta Zierbena 6 segundora. Horda Izuntza orain 11 segundoko atzerapenarekin. Estropadorretik Iñaki Goikoetxea xagua agurtu dugu. Eta zer esan diote, zeinaki, zer gaur entrenamentu on bat egitera edo test serio bat egitera, eta ez, lanera gatoz, esan dit, lanera gatoz. Eta lanean ari dira, momentuz Oriok 5 segundo Zumaiari, Zierbena 8, Izuntza 11. Bai, Izuntzako taldeak hori dute, txapelketa da, alik eta lanik honen egitea, baina aukera izugarria dute, hori, Zumaiarekin parez pareko estropada hori, pixka bat indarrak non dauden, gorako eta berako playoffeko estropadoitari begira gehien bat, tez izugarria da, urtean zehar beste aukerarik ez dutelakoz, horrela, pare-parean eta baldintza berdinetan lan egiteko aukera hori, eta nik uste dute beraien artean tez izugarria gertatuko dela gaurko estropa dago, ez? Orio, hemendik aurrera, pentsa daiteke erlojupeko lanean izango dela, Oriorentzat 4:45 denbora izan da maniobran, Zumaiarentzat 5:01, Zierbenarentzat 5:04 eta Izuntzarentzat 5 minutu eta 6 segundo. Eta orain oriotarrek bakarreko lehiari ekingo diote normalean bintzat, eta beste gurruka bat ikusiko dugu horre atzekaldetik Jose Luis Erkizia. Bai, dudarik ez dago, pixka bat beraien ligai begirare, Zierbana, Izuntza, Zierbana, horre beraien artean diferentzi gutxi, eta pixka bat beraiek ere hor daukate, beren liga horretan Santurtzi aurrena doa, bigarren Izuntza, 3. Kamargo, eta Zierbana horre 4. dago, eta hor poliki estropadak azken alde honetan Santurtzik gora egin du, estropada, azkeneko 2 estropada hori beraiek irabazi dituzte, eta nik uste dut Izuntza eta Zierbanak gora egiteko horretan, Izuntza bigarren hor dago, prest, bestean okerruziak harrapatu nahian, eta bigarren mailako esan diteken liga hori ere oso beroa dago eta oso polita, ez? Eta bagoaz Oriotarren ontzira, Mirotza ontzira. Traineru, errenta ona, Oriok ez Zumaiari, 9 segundo. 11 Zierbena, Izuntza 15, beste burruka badago atzekaldea. Segi atzea! Segi! Eta argi dago, Oriotarrez ere egin behar duten, Aizperrok argitze egingo zuen mutilekin lehen aldagelan. Orain zintzo serio errenta hartu eta gero erlojupeko lan egin behar da, konzentrazioa galdu gabe, kontutan izanik gero, hor etorriko direla beste 4 aurkari indartsu, eta erreferentziak izango dituztela gainera, Oriok ez du beste irtenbiderik serio lanen jardun, eta gero-gerokoak ez da baxerri? Dudak ez dago, bere estropada egin, azken estropada ere erlojupeko izan zen pasaian, oso ondo moldatu ziren, irabazteaz aparte errekorrare apurtu zuten, eta esan daiteke orain arteko estropadetan eta erlojupekoetan oso ondo moldatu direla, eta gaur horrelakoa dute, erlojupekoa txandakoen artean, eta jokatzeak dauden beste txanda horretan, horre espero dugu lehia estua ikustea, hor daudelakoz, Ondarribi, Urdaibai eta Kaiku gehien bat, eta gero Pasaidon iban ere, gauzak xamurrez jartzea, borrokatzeko moduan beste 3 tartean, Amarramaika segundo Oriok ez Zumaiari, Zierbenare hortxe dakain gainean 12 segundora, Izuntza pixka bat atzerago 18, 100 metro, eta hortxe ditugu balizetan maniobra egiteko. Zumaia eta Zierbena parean. Eta hoen garrantzitsua da, ziabogak nola ematen dien, horre, segundo bat edo bi galdu beharrian, errekuperatzen duten, beraien tartian horre Zumaia, Zierbana, Zumaian artean, ez? Hemen dira Oriotarrak, 9:48, Oriotarren denbora.
eta hasi Zierbana pixka bat lehenago hasi da, baina maniobra hobeagoa Zumaiak. Baserri? Bai, sartu laugarren kaletik Ziaborga ara sartu da lehenago Zierbana, baino ia ontzi erdi batekin lehenengo kaletik Zumaiak Ziaboga asko zobia eman du, eta orain ikusiko ditugu denborak Zumaia Zierbanan aurretik, hori segundo bat edo bi.